Rotxu, zu, osasunez, ez zara oso ondo ibili izan, ez? Ez. Beti arazoekin? Beti. Txikitatik? Txikitatik. Baina ez egiz zer dan. Ze arazo zenituen? Nik neban epjan. Nik ura edan bakarrik. Orduan, nik arazoa betik idot horrenak. Jateko orduan, zebez, eta dedan deura bakarrik. Hori arazoa zan desegizen unditot nora datorren. 32 urterekin ze pasa zan? Ginekologuak bialdu. Aproba batzuk etxen, aborto bat euki ondoren, eta zizenean begira ikusi ben eskerrian ez dago lagintzurrunik. Eta hortik, beste aproba bat, konfirmateko, da hor konfirma eben, ez bakarrik giltzurrun bat falta dela, baizik, trompa bez dagola. Beste aproba batein, konfirmateko eta kontro, obari jori bez dago. Eta matriz erdila falta da. Orduan, eskerraldian, ikusi ben ez eguala ez ebez. Hor esate dizute, giltzurrun bakarra izateaz gain, giltzurrun bakar hori estabilela ibili behar da moduan. Eguneko 50 bez, zeban funtzionaten. Nik orduan txeu lehengokua txikina, handik bi urte eta bigarren eugine ban, deza usten gui, zutakoazune indizikine, 5 urte barru edo tu trasplantatu ongo zara. Hanik esan eban nire eskutan badao ez. Nik ondik ume txikinak ikoraz, da nire umik ez da bepasako hori. Alimentazioa zaindu piloa deporte hasi etxen, kardiovaskular, eta hori oxigeno dori dana etxeko, eta 5 urtez, 20 urte aguantaban nire gorputzak eskatu bari transplantia. Da gero ia bai, iarten eban. Esan zaten eban amen dator, ez dago aguantako, baina hilia etorri, Sánchez justu-justuan, da ja zen momento bat, zaban, nire gultzurren zaban, eguneko 5 bakarrik funtzionaten dut, oseak, eta hor hasi izan dana, odisea guztia. Hor hasi izan hau, dialisis, da transplantia. Lehenengoa esan zuen zure senarrak? Bai, nire senarrak zaban lehenengo, holan bada, amen hau neurez. Eutzen aprobatzuk ezin izan, eta junetzanean esaten, zeles ezileike, jonez eba neu. Da bestiari zautzen beste familia, danak ezausten, hemen gaoz. Bateo batek alixango dau. Eta hori esatean, zu zer? Ez da gitz. Enez gogoratzen ezke, Nike, nefrologia zaskoen jo berborren kontura. Da. Kriston intensidadia dauko horrek. Gogoratzen duzu, Rotxuri esan ziotenean giltzurrun bakarra zeukala eta hori ere etzebilela oso ondo? Bai. Danentzako, etxeko guztientzako gogorra izan zen. Esate ontzuni zelanda, esplikatu ontzuni zerrando hori, Ja, ni petzatot, azikeratik esan neutzala. Herman, hemen gaoz. Da orduan ezekiun, bizirik emolekien, zer zan lehen zan, beti zan, entzuteen da hori, hilda gero, hilikukin izaten dana. Ni halusin berberi bakarrik esan neutzen. Hemen gaoz. Eta Jonek, zergatik uste duzu hasieratik berak sentitzen zuen izango zala kompatible, eta horrela izan zen, zergatik konexio hori? Beti pidu, beti izan gara oso lotuk eta gara maikile beteko aldia daukau. Eta orduan, berak zateban, zu beti izan zara arazukin, zateban. Orduan, dani sekula zateuki arazorik. Dani konbentziutan nire giltzurna dozela a estrenar, de hecho, estaban a estrenar, eta bat neuke mongotzut. Neuria bali jokora, eta bestiari zautzen, zuek ez hasi probarik etxen, Rotxuk kontatzen duenagatik, zuk hasieratik argi zeneukan kompatiblea izango zala zure giltzurruna berakin. Bai. Nik ere argi neukan. Baina hain neuan tranquil. Onarten espoteko izer, espot sentiru ezer. Dolakorik, hermana, aurrera doia. Arek argi eta medikuari bezateutzane. Ami, oye, hacerme después las pruebas, zateutza medikuari. Nire izti baju dao, eta lehengo, emo nire izteari giltzurruna, eta nebo zueina proba zen nire giltzurrunara iztintzako izangora. Baina ez ziniban esan jo, bai, bakarez nautzen, ondo pentsa. Ondo pentsa, da, ondo pentsata dago. Hau, nitzak zeutzako da. Esatean medikua, cirujanuk, esatean, pues yo le veo bien, da zuk esaten zenduan, que le ves bien, mi hermana está quieta y no habla.
Mi hermana habla muchísimo y no para quieta ni comiendo. Y mi hermana no está bien porque está quieta y está callada. Bai. Isilikoteko. Bueno, hori minak endu berko nabe. Aizparen bizitzagatik beldur izan zinan? Bai, indarripez, berbetxeko adorripez eukan. Da, ja probak indaz egin ninen ganez, beti zaten, hermana aguantako zu. Ta, hermana aguantako zu, eta bai, aguantako. Baina, berbetxeko kapaz bezan, indarripez eukan. Ja, gorron jaten. Gor luze, dana, desesperantin jaten hori. Ondoren dator, ebakuntzaren eguna, data jartzen dizuete. Bai, bizori batera. Jo, gela baten. Onginean, itxon arte deitzen bagatxu ez. Kamisorik eta zerripini bez da. Bizok, pasitan normal, pasillotik, pasillo luzia pasitan, tranquil, kruzezen, berbetan, denporien, ez daki zer badaki zerra, de repente, zenara urte bengelatik, etorreko zari ona. Zeuen izain dozde, torri enfermeri zeuen bila, pentsa hori presago zela. Bini, kamisoia eta lehengo aiztieru eben. Nire aiztiaz despedirun itzan, bueno, ala, hermana, gero arte. Ez zebez gizio, pentsabarik. Tal cual. Bueno, ala, hermana, ez da nire betxera noila mourero. Esan zenuten, komentatu zenuten, esnatzen garenean, zure zati bat izango dut. Gure artean egon dan loturia, engora sakondu. Zer honi, iztin daukat. Emozionatzen zara asko. Pilo bat. Ez que, hain izan zan inkreiblia. Ebakuntzatik esnatu zinenean, galdetu zenuen lehenengo gauza izan zan. Nire iztiea zelan don, lehenengoko gauzia. Urrengoko unipezatot niri itxi ustela bera bajatzen, bueno, bera geran, da ni pasilluan, itxi ustela bera ikusten. Eta ze, esan zen nioten elkarri? Zaten hori, barrezkaz eginela bizok. Ze, bueno, behorrek eukan etxuria, ze ni barrezkaz egintzen. Berak eukan tubutan, nik ez dut mogura floreru eukan, amendiko, atarata, eta zazpi bia ero atarata eukazan. Orduan floreru, eta ibiltzi zirian naulan. Ze behori, geldirik ezin jende zehon, movimentu nolan da horita, floreru euan naulan. Da bera ikustxe bakarrean ni barrezkaz egintzen. Da kontutuk, hermana zelan zaurtata. Fenomeno, eta listo altzateko, eta gongo zara geldirik, eta ezin egon geldirik. Akordatzen zara, laugarren eunian ero Baskarria konfundiruta da. Ekarri utzunian. Nik pure tristi jateko, da zupatata briziruk oliuaz, istarraz. Da nik ikusen ebanian da, zela, ni pureta zukori, zela nixaleko hori. Da, enfermeru garin gazeguana. No comas, konfundirute karri routa. Nik eskutateko gomo guztan, ba. Txit, ahora para mi. Egiz esan da gero ja ondo sentitzen ez horrek 12 eunak lo pase pipa. Enfermero eskatu nintzen espilua, ze yo soy muy curiosa. Da, tumbatan eguale, zantzak jo nina edot ikusi. Me encanta. Da, orduan horre ikusi neban, berakuri etxen daula, fresko dagoela ikusi neban. Lehengoko bida, ez que guzta etxen ja, dena etxen impresiorik. Oso luzea? Bai, amendik, hauna. Impresionatu zintuen edo ez? Bapez. Ke ba? Eta puntuekin? Dana garapak, 18, ez da izan bateu esan, baina ez tan impresiona, Nik alegin jabetzen barik utzeko, eta que no toques, zate ustan enfermeruak. Eta inoiz ikusi diozu zure aizpari berea? Bai. Bere marka? Bai. Itxi ustan nian. Ikusten, bai. Datorre zinian lehenengoko bidarretxera eta onginina zeuretxean etxekuok. Onginina. Ezin izan zen du ninoa zarrima. Kampuan ikusi ginen hori da. Distantzia zon bihar. Da zer ezaustazun niri? Naiz gogoratzen. Ez? Momentu horraz bez naiz gogoratzen, ez? Niri bezarka da hien ustazun.
Bai. Zuri bai, hermana. Ten. Nesko guratzat. Ez. Momento politi. Bai, hombre. Da, enbertu duzenak. Bai. Hombre. Hainbeste urte pasata hondik emozionatzen. Daudan abdoinean. Ba, orduan, aprobetxa, ez da. Benetan. Rotxu, ondartzara zoazenean, ikusten zaizu ebakuntzak utzitako orbaina? Bai. Zati bat bai. Enau, bandiotzu, zikatrizia bai nabena preocupaten ezetarako bez, ezer bez. Hemen, aiztin kuntzurruna daukat hemen, zate beti. Bai. Aiztin kuntzurruna daukat, emonen jau, neusaintzeko. Egun ze harreman daukazu, marka horrekin? Ikusten duzun bakoitzean, zer? Eske pilo bat ikutzen dut. Pilo bat masajiaten dut, pilo bat ikutzen dut, eta nipetzo dut dala harreman estua daukat, eta orduan hori konezinoia daukat. Zikatriza bihurtu da zure parte? Bai, mi daukat horretik. Umea hortik irten zan, eta giltzurruna hortik irten zan. Hori ba, orduan daukat marka hori, zatu, ni gustoko marki da. Eza leike, bizitza bi urten da bela. Bata nire humidana, cesariaz, da bestia kontzurruna, eura iztintzako. Bi marka horiek ikuste dituzu zurea eta Jone zure aiztarena? Eta zuk zer ikuste duzu? Guk markak besteik ez ditugu ikusten. Maitasuna. Eskorre markak. Maitasuna. Abizan ez eman nahiari, emozionetzen eixela baina. Eskori, pertsona bereziak etxen dabe. Da maitasuna handia daukenak. Bizitzak utzi izu beste orbainik, beste markarik? Bai. Zure gorputzean? Bueno, bai. Hauриxe, bertan justo zikatrizia daukat izan daukat, hernia inguinal, apendizites inguinal, hemeretzi urte daukatelero, bularretatik bai kendutak iztiak, bularretako kanserren adala eta bai beste zikatriz batzut daukaraz, eta bularretan bizetan eukidot, orduan, bizetan, eta... Eta markarik bereziena guzti horien artean? Giltzurruna. Dudabarik. Horratxik amenguak paso etxen dut, osea, emon kremia garbitzu eta lo justi necesario, eta zaute maura, giltzurruna zaindu itxen dut, maitatu itxen dut. Rotxo, eskerrik asko. Zeueri da, natxik. There may not be music, there may not be stage, there may not